Tu baino lehenago prestatu du eta bazekien nola galdetu, nola momentu baten nola utzi, sabes lo que es tal. Orduan diria azken baten ez dakite, lora jokoak estan zina esaten zen moduan. Nik uste dut beste gauza bat importanteagoa dela eta nik azpimarratu nahiko nukena. Eta da alderdi barruen eztabaida daudenean esate baterako momentu honetan PSOEren barruan dagoena edo hemen Bizkaian esate baterako PPren barruan eta desberdinak edo Podemosen Nafarroan momentu honetan daukana edo Eusko Alkartasunaren barruan bi tendentzien artean egongo diren lehiatan. Normalean gizarteak ez du hartzen modu normalizatu baten. Konsideratzen du politika orokorra egin behar dela alderdi oso enfrentatuen artean eta kristonak izan behar dizkitela bata besteari eta alderantziz alderdi barruetan monolitikoak izan behar direla eta ez dela egon behar eztabaidarik. Orduan eztabaida egon behar da, nik ondo ikusten dut, normal ikusten dut hori, naiz horregatik eskandalizatzen, uste dut pizkat eztabaida pobrea dela, ez direla nolabait argudio sakonekoak erabiltzen, baina eztabaida egotea egokia deritzat. Bueno, Esteban. Nazioari buruz hitz egiten baldin badugu, definizio asko gondaitezke, Patxi Lópezek egin duena da, nolabiteko klitxeak egin eta nazio politikoe, kulturen arteko zatiketa bat eta erdian korrokatu ez da. Hernán hartzen baldin badugu, kezke zeina nazion bere hitzaldi klasikoa esango du, nazioa da eguneroko plebiszito bat. Beraz, erabakitzeko aukera ere bertan dago. Beraz, nazioi buruz gauza asko esan daitezke. Beraz, nola beteko horrelako debate politiko batean, azken batez hemen, daudena da posizio diferenteak ez da. Badirudi alderdia nahiko arazoa dituela, bi sektoren artean, Susana Díez eta Sánchezen artean, eta ni uste alderdia benetan arazo importante bat daukela, ze alderdi mota, alderdia reestrukturatu, alderdia jarraitu lehen bezala, eta Patxi López horre erdian dago, batekin da beste bateri begira, agian, eta egit igual bateri joko gehiago egiten dio beste ere baino. Baina hori azken batez, beraiek eztabaidatu behar dutela, netzat eztabaida bat egotea publikoa da, beste alderdiek ez dute agian olako gauzarik egiten, hori importantea da, botanteek, bintzate, afiliatu, jakitea zein izango den begira azkari nagusia, baina hemen horrelako azaleko gauzaz aparte, nik uste dut alderdi barruan dagoela, dagoela nik uste dut nola baiteko horrelako postura oso diferenteak. Eta ikusi behar nola bukatzen den hori, baina alderdi sozialistak ikaragarrizko problema duka bere baitan, ikaragarrizko ertakite egon ezina dago, eta nik uste dut nahiko postura konfrontatu daudela. Ikusi behar igandean, nor ateratzen den garaile, eta zein izango den alderdi honen etorkizuna. Bueno, agian Susana Díaz eta Patxi López deseroso nazioaren kontu hori eztabaidaren gunera sartzen zen neurrian edo, ezta? Eta ordun betire galdera hor geratu liteke, nazio kontu hauek ezkerreko alitzaken kasurretan alderdi bati dagokion, ala ez dagokion, irutzen bat zaizue, Nahua Alba, Podemos alduko idazkari nagusia. Zer moduz? Oso ondo. Bueno, zer, nazio kontuak ezkerreko alderdi bat saiestu behar dituen kontua dira, ez dira, Podemosen gauzak nola ikusten dira, nazio kontzetuiek eztabaidatzen hasten direnean. Guk askotan eztabaidatu dugu nazio kontuaren inguruan, eta ez bakarrik hemen baizik eta estatu mailan ere baita, eta nire ustez arduratsua, benetan arduratsua den edozein alderdiek, estatu espainolan politika egiten badu, eztabaida hau izan beharko du. Eta argi dago, eztabaida horren emaitza arazo hau konpontzeko bide bakarra, bide demokratikoa dela izan behar duela baita. Ez daukat oso argi zer nolako emaitza izango duen eztabaida honek alderdi sozialistan, baino nire ustez garaile aterako den pertsonaren egin beharretako bat, hau izango da. Alderdi sozialistan argi uztea zer nolako postura izango duten gai honen inguruan. Eta, bueno, bi aukera dukate, edo alderdi popularraren antzeko zehoz posturaren bat izatea, arazoa larriagotu egingo duena, edo bestalde demokraziaren alde jartzea eta erabakitze eskubidearen alde jartzea. Bueno, kasu honetan, badirudi, Pedro Sánchezek diferentzia markatu duela Susana Díazekiko eta agidenez Patxi Lópezekiko. Bai, ikusiko dugu zer gertatzen den gero baita, ze askotan kanpainan esaten dena edo eta kanpainan egiten dena, eta gero garaia ateratzen direnean egiten dutena batzutan gauza ezberdinak izaten dira, bereziki alderdi sozialistaren kasuan, baina ala ere ikusiko dugu, ea nora ateratzen den garaile eta zer nolako politikak aplikatzen dituen gero.
Izan ere, eta gainerakoan, eta nazioaren eztabaida hori alde batera utzi ezkero edo, gainerako mamiari begiratu ezkero, eta pentsatzen dut zuk interesa jarraituko zenuela atzo eztabaida. Beraz, ondori horiek edatera alduzu, ikusi aldituzu, benetan sakoneko desberdintasunak proiektuari edo ekarpenei dagokien horretan. Eztabaida hauetan sakoneko diferentziak ikustea batzuetan komplikatua da, azken finean alderdi bereko kideak direlako, hala ere nire ustez ezberdintasunak agertu ziren, ez naiz beraien eztabaida barnean sartuko, ez naizelako beraien alderdiaren kide, baino lehen esaten nuena, gauza bat da eztabaida hauetan eta kanpainan zehar esaten diren gauzak eta beste bat da gero benetan ematen direnak. Nik argi daukadana da, urrengo alderdi sozialista eta urrengo idazkari nagusiak bi aukera izango ditula. Alde batetik alderdi popularraren gobernua eta politikak sustatzen jarraitu, edo bestalde alternatiba bat bilatzea, alternatiba hori bilatu nahi balin badute, hori izango gara gu, argi daukagu beste gobernu mota bat behar dugula, eta badagoela aukera, baina beraiek izango dute azkenengo hitza kasu honetan. Eta lehenengo aukera hori aldatzeko, zentsura mozioaren eztabaidan izango dute, eta zentsura mozio horren alde egin dezakete. Baina badirudi, oraingoz, aldaketaren alde ez daudela. Zentsura mozioa aipatzen didazu, eta hain justu ere, bueno, gehiengo nagusi batez oinarriek esan dute aurrera egiteko zentsura mozioarekin, baina deigarri egintzegu parte hartze txiki hori. Eta, bueno, ez egite hori bero hori ere, ez dut eliteken izan, bueno, etorkizuneko arazo baten erakusgarri. Bueno, parte hartzeri, 87.000 pertsone izan dira, eta hori nahiko zifra handia da. Bueno, eguneko amazortzia, ez da, eta gure horrela, bakizu, gauza nola saltzia, ez da, eguneko laro egitea mazaziko aldeko tasuna, baina eguneko amazortziko parte hartzea. Bueno, ez dakit horrek ze garrantzi badaukan, bueno, badauka garrantzirik, ala ez da. Gertatzen da, eta askotan hitz egin du honi buruz gure errolda oso zabala dela. Oso zabala da, edo zeinek har dezakelako parte, hori da, gure webgunean sartzen zara, izen ematezu, eta gure botak eta parte har dezakezu. Guretzat hori oso garrantzitsua da, gure alderdia irekia izatea nahi dugulako, eta edozeinek badauka aukera parte hartzeko, horregatik gure errolda oso zabala da. Hala ere, 87.000 pertsona asko dira, eta garrantzitsuena iruditzen zaidana da, adostasun maila handia egotea honen alde. Ez bakarrik Podemosen parte hartzen duten pertsonen artean, baizik eta bilera anitz izan ditugulako, bai sindikatuekin, adibidez, baita hainbat plataforma ezberdinekin, gizarte zibilarekin bilera asko izan ditu, eta gehiengoak gure zentsura mozioaren aldeko konklusioekin atera dira gure bileretatik. Nire ustez honek argi demostratzen duena da, gizarteak zentsura mozio hau babesten duela, eta beste gobernu mota bat merezi eta nahi duela. Bueno, eta hor beti ere formak eta moduak edo, eta bueno, zentsura mozio hori plantatu zenean, eta Pablo Iglesias agertu zenean, justu ere adierazpen hori egitera edo, bueno, bai PSOE alderditik, bai Eusko Alderdi Jeltzaletik, adierazpen zehatzak, justu ere, bueno, iaia minutuak lehenago jakinarazi zitzaiela, WhatsApp edo horrelako bidez edo, eta zentsura mozio bat benetan serio egin nahi baldin bada edo, zioten, beste modu batean sukaldatu behar dela aurretik, eta hitz egin, eta adostu, eta horrelako horiek aurpegiratu zitzaizuen. Askotan moduen inguruko eztabaida hau, eta hau oso adibide degarria da, moduen inguruko eztabaida beste eztabaida batzuk ez izateko aitzaki bezala, erabiltzen da. Claro, hor gertatzena da alderdi sozialista kasu honetan edo EAJak ez dutela benetan, orain momentu honetan ez dutela Rajoy gobernutik bota nahi. Eta hori esan beharrean, hori nahiko deserosoa darako esateko, oso, bueno, alderdi ustel bat gobernuan mantendu nahi dezula esatea nahiko zaila da, ba, bueno, moduen kontu honetan refusiatu egiten dira, eta beste eztabaida ezberdin bat izan dute benetako eztabaida izan beharrean.
Hala ere, oraindikan badute aukera, oraindikan ez dugu mozioa erregistratu eta badago aukera beraiekin adostasunetara iristeko, bilerak eskatu ditugu, beraiekin hitz egin nahi dugu, adostu egin nahi dugu, oso garrantzitsua iruditzen zaigulako, ezin dugu lapurtzen ari den alderdi bat gobernuan mantendu. Gobernutik bota behar ditugu eta ezin ditugu egun gehiago eman pertsona hauek erakundeetan izan da. Hiritarrek ez dutelako hori merezi. Hain justu hemen eta akordioak egertu direnean aurtengo aurrekontuen inguruan edo, neurri bateko bandera ez egiten ez zareten ari arazo honekin Partido Popularraren ustelkeria edo orain eta lehen ere bazelako eta lehenago ere bazelako eta beste alderri batzuena ere bai, eta orduan orain momentu honetan hain justu ere horretan eta hori bandera modu hartuta edo ez dute den olaite erabilpen berezi bat egin nahi politika, benetako politika egin beharrean edo. Lehen ere, bazegoen, baina orain gertatu dena, orain azaldu diren kasuek demostratzen dutena da alderdiaren estratu guztiak konektatzen dituen ustelkeria sare bat dagoela Alderdi Popularrean. Askotan entzun dugu Alderdi Popularra esaten kasu bakar batzuk direla, ustelkeria pertsona konkretu batzuen arazoa dela, eta azkenaldi honetan demostratu dana da alderdi osoa ustela dela eta alderdi horrek politika egiten duela dirua lortzeko, dirua irabazteko, denon dirua dena gainera. Horregatik, pentsatzen dugu orain momentua dela, jende gainera nazkatuta dagoelako zentsura mozio hau planteatzeko. Bestalde, noski, aldi berean politika ere egin behar dugu, ez egu bakarrik Alderdi Popularra gobernutik bota nahi, baizik eta beste alternatiba, beste proiektu ezberdin bat eraiki nahi dugu. Eta proiektu hori eraikitzeko aukera izateko, aurretik demostratu egin behar dugu gai garela proiektu hori eraikitzeko. Adibidez, aurrekontuen kasuan, ez gaude Alderdi Popularraren aurrekontuen alde, gure ustez austeritatearen eta murrizketen bidea jarraitzen dutelako, baino bestalde gure aurrekontu propioak aurkeztu egin ditugu. Badaukagulako diru hori banatzeko beste modu bat eta hori argi utzi nahi dugu. Alde batetik, honen aurka gaude, baina bestalde hau egingo genuke. Hor tartean noski, eta Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik lortutako akordioa, bestea beste, hamaika horritako dokumentu batean erakurri ahal izan duguna oso zehatza, kupuaren akordioarekin, eta gero beste ekarpen oso zehatz batzuekin, pasatzen dut irakurri duzuela. Alde horretik, lortu dena, Espainian gainera esaten dena, Euskaldunak edo Euskal Herritarrek eskuratu dutena, eman zaiena horritzasko erabilidira oso irristakorrak edo. Zekita dortatik eta Euskal Herritik behiratutazuk, Podemos bezala, zirakurketa egiten duzun, bai mamiaz, eta gero bai Espainian egiten den salmenta horretaz, eta bidezkoa den ala ez. Ba, salmenta, hutsa, izan dela, alde batetik, zeo zer lortzen duzu Euskal Herrentzat, eta gutxi da kupoak enduta eta orain nioa horretara, baina bestalde aurrekontu hoiekin esan dudana, murrizketak eta austeritatea sustatu egiten dira, ez da lan gehiago sortuko, gure zerbitzu publikoak okerragoak izango dira, eta hori ez da guretzat ona, ez da Euskal Herrentzat ona, eta hemengo hiritarrentzat ona. Berdina gertatu da hemengo aurrekontuekin, Alderdi Popularrarekin adostu dituztenak ere baita, alde batetik murrizketen alde baldin merkeanare ez, esan zen bezala, ez? Akordio merkea dela zitzaiola horrelitzari akordio hori. Adibidez, gure osasunean edota ezkuntzan, gaur ezkuntza greba dago, murrizketak egoten ari dira. Beraz, ezin dezu esan, Euskaldunon bizitza hobe izango dela salmenta horrekin, eta bestalde Euskaldunon eskubideak murriztu. Eta bestalde, kupoari dagokionez, karo, kupoa Euskaldun guztion eskubidea da, eta kontzertua gure eskubidea denona, eta eskubide horiek, herri baten eskubideak, herri bezala negoziatu egin behar ditugu. Gobernuen artean negoziatu egin behar dira, ez alderdien artean, eta
kupoa kasu honetan alderdi konkretu baten interesetarako erabilida. Txampon bezala erabili dute kupoa, gure eskubidea dena. Eta guri hori ez zaigu ondo iruditzen. Gainera, bazegoelako diputatuen kongresuan nahikoa eta gehiegi aukera kupoa aparte negoziatzeko eta hori aurrera eramateko. Eta bestalde, negoziak eta hori, eztabaida hori sekretua izan da. Ez dakigu zer nolako kalkulua egin den, zeintzuk diren detaileak, nondik altera diren zenbaki horiek. Eta kontzertua gure eskubidea denez, denok jakin beharko genuke kupori nola kalkulatu den. Atzo, prentxaurreko bat eman genuen, eta hau esplikatu genuen, eskatuko dugula, bai batzar nagusietan, baita Eusko Jaurlaritzan eta Kongresuan eta Senatuan, kalkulu honen inguruko detaileak eskatuko ditugu. Ez dalako normala, 2017 urtean, demokrazia batean, hain gardentasun falta ikustea, hain garrantzitsua den gai baten inguruan. Beti ere konstante bat, izan da, Espainiako gobernu ahultasunean aurkitu denean eskumenak edo ekarpenak egitea Euskadirako hori, autonomia estatutuaren historian, iaia ohituta gauden zerbait, bada, eta horrein kontan errepikatu dena, gainera, ez dakit hori noizbait aldatuko den. Ohitura guztiak ez dira honak, eta gainera, Espainiako gobernua bere zaula da, ez dauka gehiengo absoluturik, horregatik esaten dut, bazegoela aukera beste gehiengo bat, osatzeko kongresuan eta eztabaida hori erakunde barneko eztabaida izatea, ez bi alderdien arteko adostasunaren emaitza. Baina, bueno, oraindik badago aukera zenbaki horiek aztertzeko, zenbaki horiek azaltzeko, eta gainera, hau ona da kontzertuarentzat, ze askotan entzuten dugu estatuko beste leku batzuetan gure sistema zalantzan jartzen duen jendea, politikariak, eta gehienetan hori informazio faltaren emaitza da. Zuk benetazko zenbakiak ematen badituzu eta jendeak aztertzen baditu zenbaki hori, nire ustez zalantza gutxiago egongo ziren horren inguruan. Eta aurreko legea aztertzen baduzu, azkenengo legea, aprobatu zen azkenengo legea aztertzen baduzu, 15 artikulu dauzka bakarrik eta gero atxikitutako dokumentua daukan, zenbaki batzuk ateratzen diren, baina oso zifra handiak dira eta ez dago detailerik, eta ez dakizu zer nolako kriterioak erabili diren zifra horiek ateratzen. Gure ustez oso garrantzitsua da hori argitzea orain gontan, eta aukera badukagu. Bueno, orain goz, 1.000 milioi gora bera, 300 milioi edo geratuko direla garbi inbertitu alizateko, nolabait ez, behin likidazio guztiak eginda gero, eta ordaindu direnak kenduta edo, 300 milioi edo gehituko diren nolabait, eta Jaurlaritzaren esku geratuko direnak inbertitu alizateko. Kara, baina kriterioak zeintzuk izan dire ez dakigu zehazki, eta hori da galetu duguna. Eta hori da galdetzeko daukazuena. Bueno, Arratsaldean mozioa eta reprobazioa Espainiako Kongresuan, ez da? Eta ezakit, hortik ez eraterako den, diozu, badago gehiengo bat, baina badago eta ez dago. Bai, hori, bueno, azken aldi honetan askotan ikusi izan duguna da, gehiengo hori berez existitu egiten dela, baina gero alderdi askok, Rajoyren aurka aurkeztu diren alderdi askok, Rajoyren kide izatera pasatzen direla, hori alderdi sozialistarekin ikusi dugu, eta EAJ-arekin azkenengo aste hauetan ikusi dugu baita. Hala ere, gukargi daukagu beste alternatiba bat ere eki dezakegula, eta horretan jarraituko dugu. Gaur Katala eta Maza, fiskal nagusia eta Katala ministroa reprobatu nahi dituzuenak edo, ez da? Bai, eta egia esan, egunero ez da bai da berdina da. Pertsonak aldatu egiten dira, baina ez da bai da berdina da. Alderdi popularrak gure erakundeak erabiltzen ditula beti beraien onerako. Eta gehienetan dirua lortzeko. Eta tristea da ez da bai da hori egunero izatea. Horregatik aldatu nahi dugu gobernua, horregatik aurkeztu dugu zentsura mozioa. Euskal Herriko etorriz, bake eta bizikidetza lantaldea bihar jarriko da martxan, ezakite azkenean esan behar dudan, ezakite behin goz martxan jarrita itxaropena ikusten diozun ibilbiderik eta azkenean benetan eta gauden eszenatoki honetan, armak eta etak utzi dituenean, eman dituenean, ezakit behin goz ibilbide egoki bat egiteko moduan gauden.
Justez, momentu hau, momenturik egokiena da eztabaida hau irekitzeko eta aurrera pausoak emateko. Pena da, alderdi popularra hor kanpoan geratzea, justez garrantzitsua delako denon parte hartzea eztabaida honetan, denon artean eraiki beharko dugulako etorkizuna. Noski, diferentziak egongo dira, desadostasun handiak egongo dira, baina bilatu ditzazkegu puntu amankomun gutxi batzuk behintzat aurrera pausoak eramateko. Euskal gizarteak argi utzi du puntu amankomun horiek existitu egiten direla. Euskal gizarteak momentu batean elkar bizitza hasizun, elkar bizitzen hasizen, eta argi demostratu du borondatea badagola Euskal Herrian eta Euskal gizartean aurrera pauso horiek emateko. Eta aurrera pauso horiek emateko, nire ustez garrantzitsuena errelatoaren kontua da. Eta errelato ezberdin asko ikusiko ditugu, ikusi ditugu jada, errelato horiek elkar lotzeko formularen bat aurkitu beharko dugu, baina horren zutabea biolentziaren deslegitimazioa izan beharko da. Guztiontan, eta alako susmo bat beti geratzen zaigu, ez da, eta aipatu izan da azken aldioan ere, erorien arana dela eta ez dela, eta alako frankismo soziologiko bat oraindik ere geratzen ote den Espainian, eta gian ez dakit Euskal Herren oraindik ere bat emate egon liteken, eta ez dakit horren aurrean zein den antidotoa, edo zer gehiago asmatu behar litzaken behar bada, behingoz alako urrats esanguratsu bat gertatzeko estatu honetan. Estatu mailan lan handia dago egiteke oraindik. Lehengo astean adibidez guztizko bilkuran entzun genituen gauza batzuk El Valle de los Caídosen eztabaida horretan nahiko harrigarriak izan ziren eta adibidez Alderdi Popularraren gobernuaren aurrekontuak ikusten badituzu, EAJak sustatuko dituen aurrekontuak ikusten badituzu, adibidez memoria historikoko legea aplikatzeko ez dago dirurik, 0 euro dauzka lege horrek. Horrela lan gutxi egiteko aukera izango dugu Alderdi Popularra gobernutik botatzeko beste arrazio bat. Bueno, Podemos barruan gorabera, arabar kritikoak edo kanpoan geratu da eta auzitara ere jotzeko aukerak aztertzen ari direla edo diote, beraz alderdi barruan ez ezik alderdi kanpora ere agian liskar hori garbitu beharko ote den, ez dakit estenategi hori nola aztertzen duzun. Bueno, beraien eskubidea da eta bide hori hartu nahi balin badute, ba har dezatela bide hori. Nire ustez hemen garrantzitsuena da gure taldea, batzar nagusietako taldeak lan egin nahi zuela eta normalki egin nahi zuela lan eta behingoz lan hori egiteko aukera izango dutela, orain lasai egiteko aukera eta hori oso berri ona da. Arabako hiritarrekin konpromezu bat daukagulako, beraientzak lan egin behar dugulako, eta borondate hori ere badugulako, beraz pozik gaude orain behingoz aukera izango dugulako. Bueno, solaski lekua ez diete lapurtu nahi, eta gaur, egiesan gauzak horrela tokatu direlako, ez denetan bilatu nahi izan dugulako, baina Podemos alduguko idazkari oia, Roberto Uriarte hortxe, eta Nahualba hemen, gaur egungo idazkaria, idazkari nagusia, beraz, biak aurrez aurre, esango nuke, ezakit aspaldian lehen aldiz zaudetela aurrez aurre. Telebistan, bai? Ezakite, intimitatean edo, aukera digizatu zuen. Laura Perezekin, Nafarroako idazkari orokorrarekin, hemen egin zen zenuten zer baten programa bat ez dakik gogoratzen duzun hautatuak izan ginean biok eta nolabait ETB bera Iruñako estudioetan eta niemengoetan eta itzen genuen, baina bai, oportunidade beste. Nagoarekin, aurrez aurre lehenengo aldiz, bueno, ba, aukera daukazue. Bueno, irudi polita. Irudia emateaz gainera, ba, solasa egiteko, beraz, nahi bere bauzu, zuen ikasita. Jarraituz tradizioa emango diote, Elenari itzase, zen
normalen estea. Horze zu, alako... Zainetik ezkerra egiten dugu eta Veronika moduko bat egin dira. Jarra initza egun traizio. Arnaz arduta horre dara da, ba, Elena, bota zuzu. Ez duk nahi. Bueno, venga, bano, aurrera. Bueno, hitz egin duzu, batez ere, bi gauzatzo galdetuko nizkizuk. Alde batetik, konzertuari buruz, nik uste dut hemen badagoela konfusio bat, eta konfusio borondatezko bat, Eusko Alderdi Jeltzalea bultzatzen duena konzertu ekonomiko sistemaren artean, eta kupo bakoitza nola erabakitzen den, ezta? Pentsa dezagun, ba, esate baterako, Azpiazu berak esan duela, 1.400.000.000 teoriko horietatik, suposatuz, Ciudadanosek errespetatzen duela egin duten eskuin desberdinen artean egin duten ituna, 1.400.000.000 ja dena gastatuta dagoela, 300.000.000 bakarrik geratzen direla, eta gero esaten du beste alde batetik datorren edo datorren urterako aurrekontuetan 200.000.000 egongo dira, ez da, 1.400.000.000 inok ez dakiz zer dagoen, eta Ignacio Zubiri bezalako katedratiko batek esaten du, ba, ez dagoela inolako argitasunik, kriston oskurantismoa dagoela kupoaren kalkuloaz, eta berak, beraz aiatu dela bere bizitza guztian, enteratzen jakiten nola hartzen diren erabakiak, eta ez dakiela, ez da, azken baten zindula jakin. Gauza bat, zer den kontzertu ekonomiko sistema, eta usoritzarrez ere ezaio hiritarrei ondo esplikatu, eta azken baten geratzen gara sistema baten ez dagoena bat ere argitasunik, eta gero, Eusko Alderdi Jeltzalea berak, zuk esan duzun bezala, egiten dituen negoziazioak alderdi keri zantolatutako, zerak negoziazioak, baina gero saltzerakoan esaten ditu bi mesu desberdin eta kontraesankorrak, orduan kriston falaztia dagoena. Alde batetik esaten du, euskaldunok dagokiguna baino gehiago ordaintzen dugu. Ordaindu beharko genuke 6,03 esaten du, eta ordaintzen dugu 6,24. Dagokiguna baino gehiago oso nolabait asko kolaboratzen dugu estatuarekin eta dagokiguna baino gehiago ordaintzen dugu. Eta gero beste alde batetik esaten dio Ezkerra Abertzaleari eta esaten die katalanei, kriston lorpena lortu dugu eta dena dago guk lortu dugulako, orduan, nola erosten da hori, nola erosi dezakegu, alde batetik esatea dagokiguna baino gehiago ordaintzea eta gainera oso pozik egon behar gara dagokiguna baino gehiago ordaintzen dugulako, trampa dago barruan, nola ikusten duzu zuzua. Hori gertatzen da, eskubide bat negoziatu egiten duzunean, zure interes partidistei begira. Orduan, eskubide hori erabiltzen duzu estatu mailan gauza bat lortzeko eta gauza bat saltzeko, eta bestalde, honea etortzen zea, eta eskubide berdin erabiltzen duzu kanpaina egiteko hemen barnean. Oso interesgarria iruditzen zait, Ignacio Zubiriren azterketa hori oso ondo esplikatzen duela. Dulako, alde batetik, zein den kontzertuaren sistema, nola funtzionatzen duen kontzertua, eta bestalde, kupoa nola kalkulatzen den. Eta argi uzten duena hori xebera da. Ez dagoela argi zer nolako kriterioak erabiltzen diren kupoaren kalkulua burutzeko. Nire ustez hor gertatu dana da Alderdi Popularra eta EAJ eseri egin direla, eta Alderdi Popularrak EAJari, Alderdi Popularra desesperatuta dago, beraien botuak behar ditulako, eta Alderdi Popularrak EAJari galdetu dio, bueno, zer behar duzu, zer saldu behar duzu zure Euskadin honen alde egiteko, zein da zure prezioa, eta, zifrak negoziatu egin dituzte, baina kriterio horiek erabilita, ez benetazko kriterioak erabilita. Horregatik eskatu dugu, informazio hori, jakin nahi dugu, nondik ateratzen diren zifra horiek, eta zer nolako kriterioak erabili diren zifra horiek kalkulatzeko. Gainera, nire ustez, orokorrean, geroz eta aurrera pauso gehiago ematen ari gara erakundeen gardentasunari dagokionez, oraina normala da erakunde baten kontuak webunean ikustea eta holakoak, eta hori ona da. Ohitura danak ez dira onak, eta gardentasun faltaren ohitura oso ohitura txarra da, eta horrekin hori superatu behar dugu, aurrera pausoak eman behar ditugu, gizarteak eskubidealako beraien diruarekin zer nolako negoziaketak egiten diren jakiteko. Bueno, orain bai, Elena. Espainiara joango gara, orduan orain. ni zentzura mozioaz ez dakite egin duzuen inkesta, atzo, erreferenduna edo galdera, ez da.
hori itxuraren adela egitea, hau da, nik uste dut Pablo Iglesiasek berak oso ondo azaldu zuen zera hori aurrera joango dela, ez? Oker ez baldimanago, aurrera joango dela, gero galdera egiten duzue, orain hori analizatuko duzue, oraindik ez duzue sartu, baina sartuko duzue, hori bat, eta gero bi, gero zer gertatuko den demagun aurrera jarraitzen baldin badu, eta nor, hau da, nola antolatuko duzuen hori geroko kontua dela. Ez dakit oso ondo ulertzen dudan zer lortu nahi duzue garbi dago. PPA zera kanpora joatea, bai? Bale, ados. Baina urrengo pausua ere zuek ere azaldu beharko duzue, ezta? Claro, berriro kelkartu ez dakizer bakizer kaino, baina bitartean zer gertatzen den estatuarekin. Hau da, zein da zuen urrengoa? Alde batetik, zentsura mozioa eren proposamena aurkeztu zanean, prentxaurreko horretan bertan, Pablo Iglesiasek argi utzi zuen lehenengo gure inskrituen, gure militantziaren... Ja, baina bota zuen, horrek esan nahi du... Proposamena bota zuen eta gero bai. Galdera. Bai, bai. Egin genuen, baina beti egiten da horrela, ezin duzu galderarik egin proposamenik ez balin da. Bueno, bai, baina igual barruan, ez dakit, beste modu batean, ez dakit ni poretxo eman nuen, esan edute de facto egingo duzuela. Baina, bueno, tira, aurrera. Alegia, barruko galdeketa itxurakeria izan ote den, ez dut? Bai, hori da gani galdetzen dio dana. Barruan galderak egitea ezinezkoa da, gure rolda oso zabala dalako. Gauzak publikoak egiten ez baituzu, zure inskrituek ezin dute beraien erantzunik eman. Horregatik, zu proposamena luzatu egiten duzu, zure proiektua kontatu egiten duzu, eta gero galdera egiten duzu. Eta bueno, argi dago adostasun maila barruan zeinkainpoan nahiko handia dala. Eta bestalde, esaten nuena, nik psikologia ikasi nuen, eta badago mekanismo psikologiko bat etxipen ikasia, deitzen dana. Lortzen saiatzen zeanean eta erantzunik jasotzen ez duzunean, etxipen ikasi hori gertatzen da. Eta nire ustez hori ekidin egin behar dugu, eta horretarako ekimenak burutu egin behar ditugu. Horregatik gure zentsura mozioa aurkeztu egin dugu. Gure ustez gainera emergentzia kontua dalako. Claro, alderdi popularra... Urrengoa zein da, urrengo pausua. Hori irabazita. Bueno, eztabaida zentsura mozioaren... Zentsura mozioaren eztabaidan zure proiektu alternatiboa aurkeztu egin behar duzu. Eta proiektu hori lantzen, egon geha, urteak eman ditugu proiektu hori lantzen, eta eztabaida horretan aurkeztuko deguna hori xebera da. Ez bakarrik Rajoy botan edugula, baizik eta hau egingo dugula Rajoy botatzen dugunean. Amar Rajota horrezkabulako beste, beraz Esteban, ia galdera hori nola den zorroz eta azkarra. Egunon, nagoa, nik galdetu nahi nuen, askotan zelantzizaten duelako. Bueno, Podemosen proiektua zein den. Bueno, baina galdera izango dizu beste modu batera. Nik uste dut Podemos jaio zela kontestu batean, eta egia da, politika regeneratu behar dela, nola baiteko politika zarren aurkako alternatiba egitea, baina behin sartzen zarenean, ja, zure proiektu orkesterakoan, momentu honetan aurkitzen gara proiektu sozialdemokrata, nola behar izateko, benetan krisian dagoela Europan, eta horren adibide bada alderdi sozialistan dagoen debate hau ez da. Ni jakin nahiko nuke, ea zuek ikusten dezuten, zuen proiektuak ia izan dezaken, horregatik proiektuak galdetzen dizut, izan dezaken loturaren bat, alderdi sozialistan dagoen eztabaida honetan, eta hain zuzen ere Pedro Sánchezek proposatu edo behintzat, ez daki benetan, baina agian proposatu ezaken alderdiaren nolabaiteko berreraiketa horretan, alderdi sozialistarekin. Zuek nola kokatuko zenukete zuen izaera, zuen proiektua hor barruan, eta batez ere zuena zein demintzat argitzea. Bueno, gure proiektua deskribatzea hamar segundutan zo jaia. Hala ere, guk argi daukaguna da, gizartean, estatu mailako gizartean, gehiengo bat, dagoela, zeinak eskubide gehiago eskatzen dituena, eta demokrazia eta gardentasun gehiago eskatzen duena. Eta gehiengo horri hitz egin nahi dugu. Gehiengo hori lehen abstentzioan zegoen, edota beste alderdi batzuetan zegoen. Horregatik,
etiketa bat jartzea zaila iruditzen zait, etiketa jartzen dezunean automatikoki jendea kanpoan uzten duzulako, jende asko kanpoan uzten duzulako. Horregatik, ba, niri ustez, eraiki beharko dugun proiektua eskuzabala den proiektu bat izan beharko da, eta hor ba, leku ezberdinetatik datorren jendea sartuko da, edo jende hori sartzea da gure nahia. Alderdi sozialistan orain eztabaida izaten ari dira, eztabaidan ez naiz sartuko, baina argi dago urrengo idazkari nagusiak eta lehen esan dut bi aukera izango dituela, edo egiten ari direnarekin jarraitu eta Alderdi Popularraren kide izan, edo beste proiektu alternatibo bat esploratzarena. Eta hori, bigarren hori aukeratzen badu urrengo idazkari nagusiak, horregon gara beraiekin noski. Bueno, Amarrak, eta hiru minutu, beti bezala penaz, nola ez, nago alba, etorri lehizter batean berriz ere, eta jarraituko dugu guzti bizketan, eta elburu eta proiektuak azertzeko aukera gehiago aterako dugu. Eskerrik asko eta aurrengo arte. Eskerrik asko, zuekin belaxe naiz, orain albisteak Xabier Usabiaga. Euskaltelek, Asturiasko Telekable enpresa erosi du. Euskal enpresaren